Bigarren gai honetan, zatitzaile komunetako handienaren atalean gelditu ginen. Hau aipatu genuen, baina berriz aipatuko dit. Atalan honetan, zatitzaile komun bat bilatuko dugu, hainbat zenbakirena, 2, 3 izan daiteke, eta komunean dituzten guztien artetik handiena ikusiko du. Adibide batekin argi ikusten du. 30 zenbakiaren zatitzailean zerrenda hau izango litzateke. 55 zatitzaileak hauek lirateke. Komunean zeintzuk daude? 1, 3, 5 eta 15 zenbakia. Guk komunean dauden guzti horien artetik handiena nahi du. 15. Praktikan, zatitzaile komunetako handiena kalkulatzeko metodo hau ez da erabiltzen. Erabiltzen dena da biderkagai komunen metodoa. Demagun, zatitzaile komunetako handiena, 20 eta 30 zenbakien artekoa. Zenbakiak deskonposatu egiten dira. 20ren deskonposaketa, 2 ber 2, 2 ber 5. Eta 30rena, 2, 2 ber 3, 2 ber 5. Bigarren pausoan, zatitzaile komunetako handiena kalkulatzeko, komunean dituzten biderkagaien artetik berretzaile txikieneko hartzen da. 2 ber 2 eta 2. Txikiena 2 da, 2 jarriko dut biderketan. 5 eta 5. Berdina dinez, hau jarriko dut. Zer ateratzen zait? 10. Zuzen ere, zerrenda jarrita lortuko nukeen gauza bera. Multiplo komunetako txikienari dagokionez, antzeko zerbait egin behar da. Zerrenda jarriko banu, adibidez 6ren multiploak izango lirateke hauek, 15enak hauek. Biderkagai komunak, multiplo komunak, 30, 60, horrela infinitu egongo dira. Oraingoan, komunean dauden guztien artetik txikiena nahi dugu. Kasu honetan, 30. Hau ere ez da metodo erabili bat. Erabiltzen dena da biderkagai lehenen deskonposaketa. Lehenengo pausua bestaren antzekoa da. Bide deskonposaketa egin behar da. 20ren deskonposaketa egin eta 2 ber 2, 2 ber 5. Eta 30rena, 2 ber 3, 2 ber 5. Oraingoan, biderkagaiak aukeratzeko orduan, errepikatzen ez direnak eta errepikatzen direnen artean berretzaile handiena daukana hartu behar da. Hemen 2 dago, hemen ere 2. Honek 2 ber 1 dauka, honek 2 ber 2. Handien hartu behar dut, 2 ber 2. 5 zenbaki hemen dago, eta baita hemen ere. 5 jarriko dut. Aldiz, hemen 3 zenbakia zait agertzen, eta hemen bai. Errepikatzen ez den zenbakiak ere jarri behar dira. Beraz, 3 ere jartzen da. Eta horrela aterako zait, M multiplo komunetako txikiena 20 eta 30 zenbakien artekoa, 2 ber 2, 2 ber 3, 2 ber 5 emaitza dela.